Zu kontu neuki, jende oso gutxi zutela orduan ez tekotxia, eh? Eta orduan, jendea moiten zen oso gutxi, ez da hoen bezala, hain egozin, ez ez... Gu kamilloan fugulien ibiltze ginen. Da fugulien ez balotean ginen, igual, zehan batzu trapuk ginen dako katzaron bat, eta... Ei, kotxi datorrela, hola, bat beste, eh? Oi, mila, behatzi duen, da hori tamar, berro, tarti hortan behintzat, illa kotxeik etzan. Etzan izaten, ez kotxeik, eta ez zerretzen izaten, zerbait ebiar bali mazan, atailua, oinez. Ni barri honta torren nintzenen, bizizatea, ba, ni eskon nintzen irure eta zazpin, eta barri honetan zeren, bat, bi, iru kotxe, da nik garrinan, lau garrina. Gerra horretik gain, automobil bakarra zan handoen, eta bi kamioi. Kotxeak orduan gutxi, oso gutxi, orduan gozo gutxi. Kotxe gain, noiz aia guaina, zi asko, gehiegi. Baina izan du zan tipo bat oso nuetje buru azkarra eta baldizuz esan zuen, ahu bat zuen, boie, hemen dik, egunetik gunea, kotxe gehiago zeudek, eh? Oan diken, ez dautuko jo, kotxe bat hemen dikoala eta bestia ja, han azaltzen bestia, eh? Ez dautuko jo oan diken, esan zuen, eh? Pentsazazu, eh? Ze aurretutak, karrete honetan, egoi izan dizu dugu handela, irui urte, bueno, hotxe, irui urteko kontua. Karmatu zuen, bai, jo. Baina ikustezun arre etorkizuna, nola zetorren, eh? Gu adibidez, nik gaztetan Hernania eta Usurbila eta batea eta bestea, bizikleta egitzen hone, espazioan, ba, oinezkote ginen. Eta bi aldiz pentsatu gabe gaina. Errenteira joateko saltzea, edo Donostira, juten ginen, baserritikan, oinez karga den hartuta, ez da zeioño. Eta gero, han tranbi hartu, tarrenteira. Bizimo du oso gorra, txiki-txikitetik egin. Orduan, oinez ibili behar izat izan, eta astuak egin. Ba, astuak egin ibiltzen ginen. Zan kotxek eta bideik etzen, orduan, kotxe ibiltzeko. Ni astuak guatzen naiz, Tolosakortan Uzturrea astuak egin, bai, guatzen naiz, nioi. Astuak egin ibiltzen ginen. Eta gero, astua behaltzen genuen bakarrik itxea, etzen guaingo kotxeak eta zea, biria bazek egin, eta kamilloz kamillo, izkinetik astua txea. Gero, astua handiat bagen duen, eta harrek ematez izkiun lanak, behi da, nik hemen, hau astuan kozka da. Horrek ez zean batzuk astuak egin, bestatzu zaldik arruak egin, gehena zaldik arruak egin, astuak egin ebazan bat, errekakua, Hua, astuak inibiltzen zena, azken hau, zetu hua izan ozela. Astuak kargatu eta kale sustotan. Eta bapaino jo burun jarri. Burugainan? Bai, kale sustuak, kale sustuak izuzerdan, zabalikola metroa dola. Eta hua bete eta jarri burun da, jarri eta heldu gabe, eta kortaka. Oinez askokotu zire, buruz izte ondo egiten, bi marmitek ez egiten dide diertu, eta taka askokotu zire, oinez ze, eh? Berko, eta harki kargatuta, zuzu ustezu. Oengo bizi modu ezala. Habe, xo. Kale etortze zana maiz niakin da, eta geho etxeakuan, ba, gantxilua, eo, beti labore txikik izate zitun, astuan gainean, ordu erdieteko biria eola, astuan gainean jutezan, maldangoera. Eta egite zituen, ba, labore txikik, ba, izuek ez dakizue, pobre izatia ze politia da. Eta ba, birian hola, da, zerbezi joa rakitxe zizkan, zatik gana, izu ordu erdieteko ibilpiriak entzen zituen, da gainean labori egite zuen. Astokarruekin ibiltzen ginen erreraino. Hor ematen zan ez nia, eta tratu bat ematen zan da, eta geho, familia jazitzen bezala, gehiote zan, eta hor dut jazi ginen, ba, zaldikarruekin Donosti da. Eta zaldikarruen handik honet etorrin berda, eh? Aizia eta kaska barrata, geho toldu harri zizion zaldikarruei. Ja hor dut ondo, aizio tartzen zen duen, eta aurretik azten zizun ebitea, baina aurretik hartzen zen duen zira bat, honea parea bitartien da, etzin emustitzen. Oso gutxi zian, gara jartan, zaldikarrua zutenak.
Martutenen adibidez, ba, etxe gehienetan zeon zaldikarua. Donostia jote ginen garaiekua, berdura, berdura eta esnia Donostia horrekin ematen zen. Nik arneta atean unbitartian olako ategin Donostia goten zen. Zenbat urte arte? Emezotzi urte arte, bitartian etzen hon ateatzeik arnetik eta amala urteekin hasi eta emezotzi urte arte horrekin jote ginen. Zatza baten, diligentzize, hori nire umi nitzela izango zen, diligentzize jote zen, arrure, arrure eta elgiberrea jote zen. Bai, zaldizekin, bai, diligentzize. Nire gizona netia, juten zen zaldikin, gara urte asko dira. Baina zaldikin amaten zituen, zestonara jendia. Ta gero ez dakin nun itzen zuen, transbordo, konbazteko emendik ez dakin noa jungu zian, asko itxira, logozia. Ta han, gero besta batzuk. Haiko, atxolak, zaldizia begitzu zitu, eta zera, diligentzia bezala karro bat, tasista, zara ordu horura. Ez behit ere, jetia bateko. Diligentzia egin. Ba, da, tondo ja, gatea zihela, inventatu zihela, harrik zate bentzu, haetik. Da, tozela, dira, algoa, itziar, baldapan gota gora guazeria. Zerak, atu gobi berri hori, da, tozela, dira, algoa, ber, zei, mutea lan, itziar, baldapan gora. Zer, zuzentetali, gara jantar. Ni zaldik, zaldikotxiak ezagutu ditut, Donostin, baina gutxi. Baina, oindik bazio den, da, ni amaran, bizi izan du naiz, tan inguruan, bat zeuden ba, kar zaldi kotxe, jendien kotxe zituztenak, eta etxien bat juan, zaldiak gordetzen zituzten. Zaldiak eta karro hartu, zaldi handi bat genu, eta juntatzen ginen, Enriketa eta hori denak, eta han hartu eta ematen ikon, inetzuan mesita. Zuk ze horrek? Nire hone, bai, bai, zaldiak eta karroak in bai. Ara? Bai, bai. Oinez hon hori fentzia razon, arekin hon. Orduan, tranbiek izate ziren, geho autuza jarri ziren, baina Hernan nitik handan ustianio, tranbien. Errentira oinez, eta errentetik tranbien. Tranbia, Hernaniko tranbia, hor. Pasatzen zen, eta tranbian. Tranbia pasatzen zen, ordu betetik ordu betea. Bat Tolosaldea eta bestia Donostialdea. Nahi, tranbia zen, orduan Tolosa juteko eta daneta tranbia. Ez da egiten bat demotikan, porque beti retrasuak indola ibiltzen. Bai. Ui, akorratzen ez ni. Tren tegu jun izan dugea, trena eta ezetzen ez, oinez jun izan dugea Tolosa. Bai, ui, akorratzen ez. Ezian tranbiak, bion zian erekiak. Saietzetik handenak erekin. Barandelak emasela, eh? Bai, eta toldo batzuekin. Egoaldi txarrei egite baldin emasen agudin pixka bat edo, tolduak jaizte zituzten, eta gainakoan zian erekiak. Eta jardineroetan erekietan kuten ginen Donostia. Mira, zian, alki batzuk, trentxutxu bezala, ondian, baina bi aldetetik irikia orduan sartzen zinean batetik, eta beste dijertzi segun nungiatzen zen. Espaloia. Eta, kortinak hola, hola bilduta, egual dion egiten bat zuen, oso bolita zen da. Gizona tranbian, ba, nivela emate. Hori, udarakoa pentsa zen lujoak, eh? Paseo Kolon, Irunen merkatu zarra lehenu antzen, oanko errikutxien aurrien zen merkatu zarra, eta niten zuen bira, izen zuen, rail bat edo izartu eta bestetik gaztea ditzen zuen, han ditzen zen jiratu, aguja ditzen zen. Juan, gea, dema pasata, han, guar, zea, abuja kanbiatzeko, zea, boi bakizu nola izatean, burnetia eta gero gorien bola, saltzan egitzela jota joan zaigo goitik bera, hasi gehi joan adien da, karo, behera, zea, gua koskatik egan behera jetxe jatzen da, behia urruti eta gu gua altxatzeko ez ginen aliatzen, da, hor sumatu dugu, kling, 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 tranbian kampanila, aipa dios. Korrika abitu ginean, arrobin gorde ginean, eta tranbia ez gaine egin, o Donostitik zatorren Tolosaldea, o Tolosatik zatorren Donostialdea. Eta alako batean karrasik eta ze, eta Donostitik egin, zera, tranbia zatorrela, zera, revuelta hola ikertzen da, revuelta hola inbiarien jota tranbia, rrrr, eta jota karretena erdia. Atea zen, garaina, atuen izan bazen. Eta,
Bueno, tranbia berriz pertsak eta sartuta, atzeaga botata, jarriko zuen, zea, ondota, gio, martxa, tranbia, eta gu isisilek etxea, eta gio, izengo txilea etxean, guardabuk azkari zeiten. Gero trolebusak jarri zituzten. Bi pertsakin, ze kableta, tematian trena bezala nola kablia goten dira. Ba, trolebusak ole biltzen zen Donostian. Kurpilakin, kurpila hondikin, nahi duen tokia jutea na. Anda, nio zer dutea hoi. Da, autobusak, baino pertsakin, elektrikoak pertsakin, da hor mundu izu bin, etzion, zera, elektrizitatea jartzeik, eta jeste esan kobra horia, bi pertsai hartu, kendu itxezat da, behan, velozidea ekartzezunakin, zubila pasa, eta gio, jarri ezinik, geldik igual, zera, jarri ezinik, zera, pertsa berriz. Hoi autobusa da biltzen bezala, trolebusa, pertsakin. Pertsakin. Eta motioz korrean, zera, jugo da izatezan, sokakin izatezien pertsak, eldu sokatatik eta pertsa gatea trolebusa iz. Gau. Gehatu itzizan. Gau, ez zan ibiltzen. Korri, pertsa. Elektriko, zian da. Claro, argin interrekin ibiltzen zinen eike. Eta pertsa hori gatea eskata, aizu bak. Eta zian, junda soka bazakaten nolta. Res, tira atea betokitek handa. Ja, autobusa, txoperrak, atea, eta, claro, jetxin bihar, eta berriz hartzea. Eta kristo, zegoen korri. Bete gaztoen egiten.